Kaixo lagunok, bideo honetan irakatsiko dizuet nola egin daitekeen pelikula batean, ingeleraz edo dagoen pelikula batean, azpitituluak jartzeko. Azpitituluak ba, normalean izango dira erderaz. Orduan, horretarako, lehendabizi lortu behar dugu alde batetik pelikula, abi moduan, kasu honetan, eta azpitituluak. Azpitituluak izan daitezke SSA ala SRT, bi modu horietan. Oso importantea da, ezinbestekoa da, izatea bideoaren izena eta azpitituloen izena berdina. Fijatzen baldin bazarete hemen, daukat IT 119. IT 119. Berez ni jeitsi dudanean, azpititulu hauek, fijatzen baldin bazarete, daude beste izen batekin. Da intritmen, da bueno, serie bat. Eta zer egiten dut? Ba, aldatzen diot izena, eta bihurtzen dut, bueno, pues zerbait erreza, IT 119. Eta pelikularekin gauza bera gertatzen da, jaisten dezunean, jaisten da izen arraro edo lakoa izen batekin, eta nik gero jartzen diot izen erreza, bale? Hemen ikusi daukagu, IT 119, hau zen hasiera jaitsi nuen bideoa ingeleraz dagoena, hemen jaitsi nuen ere IT 119 azpitituloena, eta programa erabili ondoren lortu dut IT 119 Home Cinema. Honek ja dauzka azpitituloak, bale? Eta da abi ikusten da normal eta hori. Orain esango dizuet nola egiten den. Hau da baldintzak bideo eta azpitituloak izen berdina edukitzea. Gero, erabiliko dugun programa da hau. Dela Pocket Div X Encoder. Hau jaitsi nuen Softoniketik. Sartzen zarete eta joak gainongo misteriorik. Programa hau, ja instalatuta dagoenean, abiatzen dezunean agertzen zaizu pantaila hau. Pantaila honetan, lehendabiziko gauza egin beharrena da, aukeratzea ze dispositibo erabiliko dugun gero pelikusteko. Orduan, nik, kasu honetan, aukeratzen dut hau. Dela Home Cinema. Vale? Hemen agertzen zaizu, fijatzen baldin bazarete, hemen barra honetan joten da aldatzen izena, eta nik aukeratzen dut Home Cinema etxean ikusteko delako. Listo. Orain, fitxeroa kodifikar. Hemen, lehendabiziko botoi honetan aukeratzen dugu bideoa, abi moduan. Orduan, hemen nik bilatuko dut lehen ikusi dugun bezala, bale? Daukat bideotan, hemen, eta imaginatu egin nahi dudala, pues orain tokatzen zait, 121, klikatzen dut, abrir. Urrengo honetan, ABC jartzen duen honetan, fijatzen baldin bazarete por defecto, fitxero de salida jartzen dizu leku berdinean, ba, ados, netzat horrela ondo dago. Gero, azpitituluak, hemen, aukeratuko dugu select subtitle file, osea, aukeratu fitxategi hori. Orduan horretarako bilatu beharko dut azpitituluak. Esan dugu zela 121, klikatzen dut, abrir. Hemen, hau da ze letra motanik, beti usten dut ateratzen dena. Ta fijatzen baldin bazaret hemen size, hau da tamaina, posible da jartzea auto, baina auto nire ustez jartzen ditu oso, oso ondiak, azpitituluak. Orduan, niretzat egokia da 4 tamaina. Aplikatzen dugu, eta orain egin beharko genukena zen kodifikazio direkta eta utzi lanean. Gauza bat ez dizuet komentatu. Ayuda honetan, uste zela hemen, daukagu idioma, cambiar idioma por defecto, kontuz. Hemen hasiera batean etortzen da ingeleraz, vale? Baina zue jarri beharko duzue erderaz, español, vale? Cerrar. Hori jarri eta orduan agertuko zaizue hau modu honetan. Eta esaten nuena, ja daukagu guzti hau prest, egiten dugu kodifikazio direkta eta hasten da lanean. Komenigarria da ere hemen prioridad del proceso honetan total jartzea. Horrela lehentasuna dauka beste programen artean momentu horretan. Hemen ikusten da nola doan ba, progresoa, ez gara egongo 5 minutu hauek,
Bakarrik esatea, bueno, ezin dizue dela erakutsi nola gelditzen den bideo azpitituloekin, zeren kolgatzen baldin bade YouTubeen gero kenduko didate. Orduan, bueno, pues hori, agertuko zaizue, esan degun hori fitxategia, esan degun karpeta horretan, eta listo, disfrutatzera. Bueno, ale, beste bat arte. Agur!